Hau gure hortua da, negutegi barruan dago eta ureztatzeko sistema autonomo eta automatiko bat sortu dugu. Energia elektrikoa lortzeko eguzki panela jarri dugu eta horrela bateria kargatzen da. Panela bateriarekin lortzeko lurrazpitik eraman dugu kablea. Hemen bateria ikus dezakegu, kable honen bitartez eguzki panelarekin lotzen da. Bateria guk sortua da portatilen bateriekin eta hemen konexioak ikus daitezke. Bateria mikrobit plakarekin ere lotuta da. Hau mikrobit plaka da, hemen kontrol sistema daukagu, depositarekin lotuta dagoena, honek uraren fluxua kontrolatzen du. Hau mikrobit plaka da, bertan dago programa guztia eta behan OLED pantalla dago datuak agertzen diren tokia. Lortzen ditugun datu guztiak sarera bidaltzen ditugu ThinkSpeak plataformara. Hemen ezkerrean aireko tenperatura neurtzen duen sentsorea daukagu. Hemen ureztatzeko baldintzetako bat lurraren hezetasuna da. Eta konexio horren bitartez hor dago lurraren hezetasuna detektatzen duen sentsorea. Lurra umel dagoenean kontrol sistemak ez du ura pasatzen uzten. Lehor dagoenean aldiz, ureztatzeko abiso ematen du. Hemen deposito daukagu eta bertan balbula dago. Balbularen bitartez ura garraiatuko da ureztatzeko. Konexio guztiak lurrazpitik egin ditugu urak eta klimak ez kaltetzeko. Euria egiten duenean teilatan gelditzen den ura, depositura garraiatzen dugu ura berrerabiltzeko. Deposituan ultrasoinu sentsora jarrita izan dugu uraren maila neurtzeko, baina euriarekin busti eginda eta programatik kendu dugu. Eta hau da gure ureztatze sistema automatikoa.